Larogeita bi. Hori izena sueltatua. Hori gara dugu txala. Pasaldu da. Vale, chao. Serio, ¿eh? A mí me gusta echarme la plaza. Bost! Bost erbakia duna! Hale nola, bera imasarikoa! Balzu, gauna gara suministra da zu. Bueno, jarraian ja beste guzti honi hasiko gea. Bueno, suertatu alan, suerte dunek aukera izango dut bera nahi duna jasotzeko. Beratzi behun da, oita emeretzi, behatzi hiru behatzi. Behatzi hiru behatzi. Bueno, que viene el dato macho que va a venir hasta aquí de San Mercode. 1-5-0. Thank you.
Bueno, eta azkena gelditzen da. Bueno, eta otekin amaitu zaten zeu. Eta jarraitu dono eta beste bat arte.